Hasiko gara. Bueno, egun on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, gaur Gladys sariaren aurkezpenera etorri gara, bai? EHU eta .eusek antolatzen duten saria da, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak babesten duena, beraz, ongi etorri. Hautagaitzak aurkezteko deialdi berezia egin nahi dugu aurten laugarren edizio honetan. Eremu digitalean aritzen diren emakume eta gazteen lanari balioa eman eta berdintasuna sustatu nahi duzuen enpresa, erakunde eta zentroei hautagaitzak aurkeztera gonbidatu nahi zaituztegu Gipuzkoako Foru Aldunditik. Sari honek gizarteari begira eta berdintasunaren alde esanahia handia dauka gure lurraldean. Informatikaren, zientzien eta teknologiaren alorrean emakumezko erreferente gazteak bilatzen ditugu. Inspirazio iturri izan daitezen ondorengo emakume eta baita bere proiektuak ere. Izan ere alor honetan emakumeek duten presentziak eta proiektzio publikoak urria jarraitzen du izaten oraindik. Teknologia eta zientzia alorrean aritzen diren emakumeak lan eredugarri eta berritzailea ari dira egiten Euskal Herrian. Eta Gladys sariak aukera ezin hobea eskaintzen digu ahalegin horri proiekzioa eta balioa emateko. Are gehiago, Gipuzkoa berrikuntza teknologikoaren eta etorkizuneko ekonomiaren aldeko apustua egiten duen lurraldea da. Eraldaketa digitalaren garaian aurkitzen gara bete-betean, eta gure lurraldeko erakunde eta enpresentzako apustuen garaia da. Etorkizuneko ekonomiaz ari gara hitz egiten eta apustu horiek zientziari, teknologiari eta berrikuntzari daude lotuak. Ezinbestekoa da emakumeen presentzia eta lidergoa sustatu eta emakume zientzilariei bide ematea esparru honetan, bere bizikalitatea hobetzeko. Eraldaketa digitala ezin da gizarte eraldaketatik aparte joan. Etorkizun digitala eta berdinzalea nahi dugulako. Etorkizunaz ari garela, halaber, emakume belaunaldi berriak zientziara eta teknologiara erakarri hurbildu nahi ditugu. Horretarako, ereduak eta inspirazioa eskaini behar dizkiegu neska eta emakume gazteei. Gladys sariaren irabazleak honen eredu ezin hobeak dira. Las mujeres dedicadas a la tecnología y a la ciencia, en este caso, están realizando un trabajo ejemplar e innovador en el País Vasco. Y el premio Gladys ofrece una oportunidad inmejorable para dar proyección y valor a este esfuerzo. Más aún en Guipúzcoa, un territorio que apuesta por la innovación tecnológica y la economía de futuro. Nos encontramos de lleno en la época de la transformación digital y es tiempo de apuestas para las instituciones y empresas de nuestro territorio. Hablamos de economía del futuro y estas apuestas están ligadas a la ciencia, la tecnología y la innovación. Es imprescindible fomentar la presencia y el liderazgo de las mujeres y dar cabida a las científicas en este ámbito. La transformación digital no puede ir al margen de la transformación social, porque queremos un futuro digital e igualitario. Hablando del futuro, también debemos atraer a las nuevas generaciones de mujeres a la ciencia y a la tecnología. Para ello, debemos ofrecer modelos e inspiración a chicas y a mujeres jóvenes. Las ganadoras del premio Gladys son un ejemplo perfecto de ello. Eskerrik asko. Gracias. Eskerrik asko, Nerea. Bueno, informatika fakultatearen izenean, pozgarria da niretzat, hemen Gladys sariaren laugarren ekitaldi honetan egotea, eta gaina uste dut oraindikan ezinbesteko lana daukagula, edo ezinbestekoa dela horrelakoak antolatzea. Izan ere, nik urtea daramazkit informatika fakultatean, eta urteak daramazkigu
emakumezkoen portzentaia 15%tik igotzeko zailtasunarekin. Egia da, balitxekela joera hau aldatzen aritzea, ez? Eta esango nuke, azken urteetan 20%aren inguru gaude informatika ingenieritzako graduan eta adimen artifizialeko graduan 20%ra iristen gea. Beraz, baliteke inertzia horrei buelta ematen hasiak izatea, baina oraindikan lan asko daukagu berdintasun egoera batera iristeko, ez? Eta nereak aipatu duen bezala, etorkizuneko erronka teknologikoi erantzuteko, nahi baldin badugu sortzen ditugun produktu teknologiko horiek gizarte osoarentzako onura izan daitezen, ezinbestekoa izango da hori egiten duten lantaldeak anitzak izatea. Orduan, hori horrela izan dadin, une honetan daukagun egoera, buelta eman beharra daukagu. Horregatikan, uste dugu, inertzia horrei buelta emateko beste ekimen askorekin batera, Gladys saria bezalako ekimenak beharrezkoak direla, erreferenteak sortzeko, eta neskato gazteek ikus dezaten haien burua islatuta, etorkizunean egin dezaketen hortan. Eta nik uste dut, horren adibide garbia direla, aurreko 3 ekitalditako irabazleak, lehenengoan Ane Iturza eta Agirre uki genuen, bigarrenean Olatz Perez de Viñaspre, eta Aiaz Amaia Banda Elustondo, eta badira 3 emakume puska, 3ak esparru digitalean aritzen direnak, baina profil desberdina daukatenak, Orduan, uste dut horrek adierazten duela, esparru digitalean aritzen garen emakumeak oso profil desberdinekoak izan gaitezkela, eta ekarpen asko ditugula egiteko. Orduan, ni ziur nago, 3 horiei esker egongo direla neskato batzuk irudikatzen dutena bere burua etorkizunean esparru digitalean, baina behar dugu oraindikan askoze gehiago izatea, hoi bezalanik baliatu nahiko nuke ere unitxo hau, Gladys del Estali omenaldi txiki bat egiteko, izan ere, sariak Gladys del Estali izena baldin badu zerbaitengati da, bera delako erreferente horietan bat, ez dakit lehenengoa, beste batzuk egodia lehenago, baina bera da erreferente horietako bat, bera emakumea zen, eta informatika fakultatean ikasi zuen, 3. promoziokoa zen, 1978an bukatu zituen ikasketak, eta informatikaria izateaz gain, ekologiaren aldeko eta energia nuklearraren aurkako ekintzailea ere bazen, eta baita ere, gau eskolak ematen zituen, helduak analfabetismotik ateratzeko, emakume puska, galdu genuen, 1979an, erail zutenean, Beraz, aipatu, sariak Gladys del Estal izena daukala, zerbaitengatik, bera ere, bazalako erreferentea. Aurreko 3 ekitalditan, ikusi dugu nahikoak ez garen arren, gaudela emakumeak esparru digitalean, aurkeztu dira, esan behar dut, 20 inguru hasieran, eta iaz 28 aurkeztea lortu genuen, nahi dugu hori handiagotzea, zuke aipatu ezun bezala, eta lorea geroago esango duen bezala, hortarako bideak jarri nahi ditugu, baina, nik amaitzeko nahiko nukena gogoratu zein diran sariaren helburu nagusiak edo, Azken finean, lehenengo ekitaldean genitun helburu berdinak mantentzen ditugu, Bere sariak nahi du emakumeak esparru teknologikoan sartzea sustatzea, eta presentzia areagotzea, baina gu nahi dugu emakumeek inguru digitalean lanbide, enpresa eta ikasketa munduan duten funtsezko zeregina aitortu, alde batetik. Gero
emakume garatutako ibilbidea saritu, ez? Eta erreferenteen proiektzioa bultzatzea, ez? Eta bestalde, noski, etorkizunean, esten disiplinetara gerturatuko diren, neskato hoiengan eragina izatea, ez? Orduan nik uste dut, orain dela 3 urte, lehenengo ekitaldea egin genunean hori beharrezkoa zela, eta gaur egun berdin dela beharrezkoa, eta informatika fakultatetik indar berdinarekin gatoz, ez, hori bultzatzea, eta noski, pozik, beti bezala, .eusekin elkarlanean aritzea hau sustatzen, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Danobat Group eta EHUko berdintasun zuzendaritzaren babesa izateaz. Eskerrik asko, Olatz. Egun on guztioi, eta hasi nahiko neuke Olatzek amaitu duen bezala eskarrak emoten proiektu honetan lagun ditugun guztiei. EHUko informatika fakultatea eta Gipuzkoako Foru Aldundia, Danobat Group enpresa taldea eta EHUko berdintasun zuzendaritza. 4. edizioa da hau, eta esan dezakegu proiektua errotuta, sendotuta, eta emaitzak ematen ari dela. Eta horregatik posik .eusetik eta .eusentzat proiektu hau oso garrantzitsua da. .eusek, momentu honetan aurten gaude .eus domeinuaren 10. urteurrenaren ospakizun horretan murgilduta, 10 urte betetzen dira .eus domeinua sortu zenetik. Hori da .eusen jardun nagusia, eta .eusek transformazio digital hori sustatzen du, baina ez edo nola, ez? Hau da, .eusek badaka misio bat eta domeinua bada era berean tresna bat gizarte digital hobe bat sustatzeko. Zer da gizarte digital hobe bat? Guk bultzatzen duguna gizarte digital hobe bat euskaratik kohesionatuz, segurtasuna bermatuz eta inklusioa sustatuz. Inklusioa profil anitzetakoa. Olatzek esan bezala, era guztietako jendea behar dela sektore teknologikoan aurrean dauzkagun gizarte erronkei aurre egiteko. Eta hor bete-betean emakumeen beharra eta emakumeen inklusioa sustatu nahi dugu ikasketa teknologikoetan, eta baditugu proiektuak aurreragoko faseagoetan du bai, bigarren hezkuntzara zuzenduta, eta garrantzitsuenetakoa, eta Gladys saria. Ikusgarritasuna ematen jarraitzea, dauden emakume gutxi horiei guretzat oso garrantzitsua da. Eta emakume horiek erreferente izatea eta gertuko erreferente izatea. Eta emakumeak ahalduntzea. Eta horten, badaukagu helburu jakin bat, eta lortu nahi dugu ahalik eta hautagaitza gehien jasotzea. Ingurune digitalean lanean ari diren 40 urte arteko emakume horiek ezagutu nahi ditugu. Eta animatu nahi ditugu euren burua aurkeztera. Badakigu era berean, norberak bere burua sari baterako hautagai sentitza ez dela batere erreza, ez? Eta askotan, nola aurkeztuko nire burua horra, baina nik ez dut sari bat merezi edo, halako barrerak izan ditzaketela aurkezterako orduan. Horregatik, sustatu nahi duguna, batez ere aurten da, ingurukoak proposatzea. Denok ezagutzen ditugu ingurune digitalean lanean ari diren emakume zoragarriak, bizilaguna, lankidea, laguna, lehengusina. Animatu nahi duguna da gizarte eta jendarte osoa, herritar osoak, euren inguruko emakume horiek proposatzera. Eta horretarako egin duguna da prozesua erraztu. Gladysarira hautagaitzak aurkezteko bidea gladysaria.eus webunea da, bertan proposatu aldira hautagaitzak, norberak bere burua aurkeztu dezake, baina 3. bat proposatzeko bideak ere erraztu dira. Eta, 2 kliketan bidali daiteke inguruko pertsona horren proposamena. Eta hori da, aurten ezagutzera emain nahi duguna, eta animatu jendea ingurukoak proposatzera. Oraindik ez dugu aipatu, baina, esaten genduan, bada ibilbide bat saritzen da, baina 40 urte arteko emakumea direnez gero proiektzioare sustatzen da. Eta sari bat dago, Gladys saria, bera, saria jasotzea, eta gero ikusgarritasun hori bada sari bat, baina diru sari bat ere badauka Gladys sariak, 4.000 euroko diru sari bat, eta hautatutako hautagaitzen artean
hautatzen lan horrek jasotzen duen dirusaria da. Era berean, aurrez aurkeztutakoek berriz ere aurkeztu dezakete bere burua. Inork ez dezala pentsa, iaz jaso ez nuelako edo beste bat hautatu zutelako, aurten ez dudala jasoko. Gertatu baita aurreko ediziotan, lehenengo edizioan ez, eta bigarrenean saria jasotzea, gehienetan bate baino gehiago merezi duelako saria, bate jasotzen du, eta batean ez bada, agian hurrengoan, saria eskuratu daitekelako, eta orduan animatzen ditugu ere, aurretik aurkeztutakoak, berriz ere bere burua aurkeztera, azkenengo 2 urteetan egin dituzten gauza horiek, egon diren aldaketak ere guri kontatzera, eta animatzu, eta ez lotxatzera pausu emotu, eta ez lotxatu aurkeztera. Hautagaitzak aurkezteko epea ekainaren 20 bitartekoa da, eta prozesua erraza da, eta oso pozik proiektuarekin aurrera egiteko, uste gulako emaitzak ematen ari dela, ari garela emaitzak ikusten, eta besterik ez, decía en euskera, que la principal novedad o el principal objetivo de esta nueva edición es que queremos impulsar la participación, queremos recibir cuantas más propuestas mejor, queremos conocer a todas esas mujeres que están trabajando en el ámbito tecnológico, en el ámbito digital, mujeres de hasta 40 años. Hemos detectado y somos muy conscientes de que a veces nos cuesta dar el paso y presentar nuestra propia candidatura, y queremos animar al entorno de esas mujeres, porque seguro que todas conocemos mujeres maravillosas trabajando en el sector tecnológico, ya sea la vecina, la amiga, esa compañera de trabajo. Queremos invitar a toda la ciudadanía a presentar, a proponer su candidata. Para ello hemos facilitado el proceso para presentar las candidaturas. La candidatura se presenta vía página web en gladisaria.eus. Es muy sencillo y animar a todo el mundo a que participe, a que proponga, y así, además de tener más candidaturas, tendremos una mejor foto y un mayor conocimiento de ese entorno digital compuesto por mujeres. Eskerrik asko Lorea, eskerrik asko Olatz. Urrengo, egia dan geroz eta proposamen gehiago lortzen ditugula, geroz eta emakume gehiago ditugula aukera horien artean, eta benetan plazar bada zuekin sari hau aurkeztea. Beraz, eskerrik asko eta ea sorte hona daukagun. Ea ba.